Prozesu idazkeraren prozesu tipikoa, zirriborro batzuk egin, konsultatu batekin bestekin, batez ere altzotarrekin, eztabaidak ze komeni dan leku bakoitzean, kontuan, variable desente eduki behar da kontuan. Informazio gutxi izatea ez da lagungarri, baina gehiegi izatea ere traba izaten da askotan. Bi irudi zeuden batez ere eman dezagun klasikoak edo ezagunak, handiarenak. Baina gero beste bi aurkitu genituen Frantzian egindakoak, bat Toulouseen, bestea Parisen, beraren itxura daukagu. Eta beraz frogatu dezakegu, frantsesek esaten zutena, alegia emakumezkoek zeten belom esaten zutela, gizon ederra zela, egia dela, frogatu genezake marrazkiei esker. Ze garaiko erraldoi askok eta deformeak eta ziren, eta bera salbuespen handia izan zen, etzen deformea oso gorputzez lirain aldera zen handia izan arren. Ibilbidea hasiko da hementxe, herriko plazan, pentsatze dulako, dala normalen plaza alako kokagunei garrantzitsuena herri baten, ez da? Orduan, Koldok lehen aipatu du baita ere, ongi etorri emate zaio kartel honekin eta kronologiakin. Gero hemendiken jungo gea bere jaitetxea. Bere jaitetxe ipintza daula, ipintza baserriera. Han dao beste panel bat, eta hortiken jungo gineke Altzazpiko elizara. Eta hor beste kokaleku badao, ze gaina hori dagune importante bat, hor bataiatu izango zalako, hor izan zalako enterratua, eta baita ere, tarteka eta bidaietatiken bueltatze zaren dagoela, bertako erretorek hor neurtu itezulako, ez? Eta hor daude marka batzuk baita ere. Eta gero hortiken, ja, etorriko gineke altzo muinoa, Santa Barbara, hor dao ermitia bat, ermitia hori garai baten eskola izan zen, suposatze deu eskolan hor ibilizala, eta baita ere hor dago kokatuta, estatua bat oen dela urte batzuk jarri zana. Eta ibilbidea hor bukatuko genuke, da zirkularra, zirkuito bat egin da. Oinezkontzako, 3 ordu laurden edo iraupena dauke, eta izango da 2 kilometro terdikoa edo. Kentzeko sagardoa gero, baina maian guztiok